Probatzen hemen gatoz berriz, bigarren tomiakin, ja izer ditxangoz bixo kabar ondortetze igun. Entzuten da, aher, entzuten hau zu? Bai, entzutze izut, zuneri entzutze izut. Bai, eta nire, venga, xiko gara ordua. Bai, venga, guazen aztea eta, a ber, amaitzen dan tortura duia, venga. Bueno, aurkezteko, berriz ere. Egoi Irizarri jauna, kaixo eta arratzaldeon. Kaixo, Maider Lazkano eta kaskoen bestaldean, zaudeten guztioi. Hori. Ongi etorri, zela itzen da, podcast hau. Porrotxkast, payasarena da. Nola itzen da? Lehenik. Lehenik herria, ez da izango. Bai, asmauz. Lehenik herria deituko dugu. Hau ere, bai, usted, urrengo ikasturtian ero honekin jarretxuko deula, jake jendia izartu zako, ba, bueno. Oso ongi. Lehenik herria peña, entzuk baita zuen. Komunikazioko bai ez dixeu puta da hori, engota beste lema bat asmatzen hasi. Bueno, venga, alio, ez? Ja, katxon dela, alde batea lagata. Ez jarritzen bali madugu, nita mal. Izango zue, a ber, ze etxen deun egoirek eta nik irratzaio bat ematen. Zestaka, aparte de barrekin. Eta, bueno, ba, esplikatzeko sortun kongresuan murgilduta gozela, eta, bueno, horren ari da, ba, formatu berri bat nahi genduen probau, ikuste zuen bezala, ba, egoietan erizartu digute... Marroia. Ze hori xe da, marroia. Eta, bueno, ba, formatu berri hau da, podcast hau, eta amaieran bai eskoko izuegu, ba, bueno, zuen iritzixak, sinzeruak mesedez, abertze iruditzu zatzuen, eta zerrez? Bai, hori bai eskatu dutela, zuen iritzia, ba, gero Instagram, Twitter, YouTube eta Facebookean, ba, bai daztea, ez? Lehenik herria podcasta traolarekin. Por cierto, almohadilla burukitxoa, deitzea. Edota... Burukitxoa. Edota burukitxoaren ondoren abildua sortu.eh etiketatuz. Euskara jazoan. Bo, ostia. Aberatxa da hori, eh? Bueno, venga, hasiko gala. Bai, hasiko gala, burkitxoa. Mira nola dugun izaro gaixa. Izaro ya da hori doa, hauzon lotxa. Izaro zinkun egia, arratxaldeon. Atxaldeon mikote, atxaldeon entzuleok, euskara jazoan inguru naizina. Aten. Bai. Zu hortan aditua zea ta. Aritua. Seguru erderakadan bato beste soltado de blado patada bat eman dixen da euskeria. Ola hiltze zea. Euskeñoles. Aizu, nazio topaketak? Hori da zure gaia? Hori da nere gaia, ez dakit zeba egizan, Idoia zan etortzekoa azken momentun kale indu, eta lekuko hartu dio, baina bueno, bertxotan ator. Oso, ongi, baina hori da oberena, kasu horretan. Nik uste baiet, nik uste baiet. Izaro bertzola iso. Bueno. Kontatu hori. Sekretu danak azten bagiago kontatzea. Bai, hori bai. Etxeko kontu etxean. Bueno, hori bai. Aizu, eta horren fosforitoa den hau, nazio topaketak, noiz dira, non, zer da? Bai, esku horri koloretsu eta fosforitoa dakazue esku artean. Noiz dian, bueno, Uztailak 17, Durangon, eta Abuztuak 8 Oiartzunen. La Navarra Maritima. Bai. Arrazoi, bueno, akordatze bat zeate, Ekainan 19ko nazio batzarra Nafarroan izan zan. Ordutik ez genuen elkarri ikusten, ez da? Oida, ez teu gaiateako. Beste batzu baino gehi akordatzea. Etorra jesen arira, bai. Gabeko gauza gabetan gehatzea. Esan bezala hoxe, nazio topaketak, eta ze izango ian, ba bueno, hausnarketa kolektiuako plaza izango da, eta bi mugarri izango txu. Uztailan 17 eta Abuztuan 8 Oiretzak epizka titulara edo. Eta gauza bera tratatzen da bietan, eo zen olako bitara baute edo? Ariketa idago kionez, bueno, bitan banaukoa, goizeko ariketa izangoa ponentzin tesi politiko organizatibo nagusi oinarrik edo izango ianan inguruko eztabaidak. Emozioa. Eta atxaldian ja, taller espezifikok egongoia, saio bakoitzian 8 taller, batzuk errepikatzea Abuztukoan eta Uztailekoan, eta beste batzuk aldiz ez. Orduan, hoi da, goizekoa tesin bueltako ariketa, eta arratsaldekoa tallerra ilotutakoa ariketa praktikoa esango du. Oso, ongi? Lanazo. Bai. Izan eman duzu, Maider?
Oandik ez, baina hemen dikartetan nian, badakizu nire eta teknologia berrixak, ez gala ondera maten, baina bueno, bat ematela onduko itxan. Garaiz zaudete, garaiz, horre pare bat oar, bueno, partehartu.sortu.eu zen eman berda izena, bikote, venga. Eta bestetikan izena emateakoan aukera berdia txaldeko tailerrak. Kide bakoitzak bi tailerretan parte hartzeko aukera ukiko, ordu eta hiru ordu laurden inguruko tailerrak, orduan bakoitzak bitan izena eman berkou. Polita plana ez da. Osondo, planatu ba. Gainera Durango eta oihartzun plaza honak. Bai, bai. Azta itxe gonzean egoi. Nafarroak irretetuzu. Hori Izaro lehen esan duen bezala beste bat erakutzi gogu. Bai, ez. Obe, obe. Aizu Izaro, ba, eskerrik asko. Beste zer bauzu batatzeko? Igual aipauko izkizue labur-labur atxaldeko tailerran titular batzu, hola, jendia erakartze aldea. Bueno, danak ez, asko dialako, baino bai bueno, militantzi ereduz, oroimena eta askapen estrategian ingurun, nazio gintzan ingurun, euskera, hezkuntza, dinamika aktivista propioa, bueno, gai hoien ingurun jardungo gehala, hola nik bota itxet, zueire bai, eta hoi esan da, ba, bueno, jendia animatzia nahiko nuke etortzea, espazio formal eta informala bitako aukera eukiko dugu, eta hoxe, han elkartuko gehala. Earki ba. Primeran, ba, hori guxuko gara. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Aio, aio. El arte. Zer moduz badaz, Maider? Ondo, ez? Bai, nervioa ya pasata, ez da? Bai, nik uste bai ez. Jo, ze marroia, eh? Porroskast. Akomoda ugea, hemen dator baten bat, geixo. Kasu. Kasu. Kasu, kasu. David, pla, mikrofonuare jauzida. Bueno, bueno. Kaixo, David, arratxan leo. La tensión, la tensión. Hola, iten dugu beti. Txigitzen aldan guztia txigitu. Handiak txikitzea da gure xedea, ez? Ez eko kanta batzuek. Hore arki, ba. Bueno, atzaldeon, David. Arratxaldeon. Zuere animauzea gure mai inguru onta, así que, bueno, ambiente buskal bago zipintzen itxuraz. Eta bueno, ya que hemen zozen, aprobetxauk hori galdera batzuk etxeko, eta behar zehose ateatzen xun, ez? Ba, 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 ez er kontatzen diguzu. Zeri buruz, torri zara, bera, bota, bota. Ze kontatu diguzu zuk, abera. Ez, bueno, niri tokatu zait asaltzea hori goizeko saioa izango dana. Ez, bo, lehen uste izendatu duzuela tesi politiko organizatibak. Txon. Horako izen pomposoa jartzen ditugu, baina gero ez da hain sofistikatua. Eta, bueno, gure asmoa da hori modu kolektibo batean hitz egitea aurrera begira, ez, askapen mugimendua dituen erronkei buruz, eta bueno, pixkate hortaz aritzea modu kolektiboan, denon artean, jasotzeko, ez, jendearen ekarpenak, prozesu guztia alase egiten ari gara, ez, orain bukatu berri dugun balantzea olase osatu genuen ere, bueno, lehenago egin genitun 500 buruzburuko elkarrizketak, jendearen iritzia salik eta modu zabalenean jasotzeko, ondoren ere egin ditugu herri batzarrak, 150 tokitik gora uste dut, eta bueno, hori da asmoa, ez? Nolabait, gurean dagoen inteligentzia kolektibo hori, ba, biltzea. Osea, que parte hartzia ikusten denez garrantzi berezia eman diozue, eta gainera entzun dut generuai ere aurten apostu garrantzitsua ipini dugula emakumeak nahi dugu erakartzia sortura, hemendikan ere mezu hori helarazi eta bueno, horri ere garrantzia eman dizugula, ez? Eta beraz ekarpen horredanak oso aberatzak izango diala pentsatzen dugu. Goizeko saio hortan, eta bueno, ez da titular batzuk botatzeko moduan zozen neho, ez? Jake hemen zozen, aprobetxeuko horre. Bai, egia zan, orain ari gara, pixkat, horren gainean prestatzen, baina nahiko modu irekian egin nahi dugu, ez? Esisteko estabida ziratik, bai, plantatuko dira, tesi batzuk, edo ideia nagusi batzuk, jadanik balantzean atera dien ondorioen gainean, eta asmoa da hori modu kolektiboan aritzea horien inguruan, uste gulako hori dela eskera bertzalaren indarra, ez, historikoki alase izan da, eta hori, bueno, ekarpen kolektiboa bildu, eta gero modu kolektiboan erantzun, ez, ardura hortatik guretzat hori da gakoa. Aizu David, baina gauza bat argi edukitzeko. Prozesu formala kongresukoa oraindik ez da, hasi? Ez, hori hasiko da irailetik aurrera, ez, asmoa izan da, nola baite, prozesu formalo hortara iritsi bitartean, saiatzea egiten, alik eta modu parte hartzailenean, hori ez, ponentzien elaborazioa nola baite. Asmoa da, topaketa hauetatik aterako dian, jasoko dian iritziekin eta hola, osatzea ponentziak, eta hori izango daia, irailaren bukaeratik aurrera hasiko da prozesu formala. Oso, hori? Argi gauzatzu egoi? Bai, nik azkeneko zarantza datu, baina igual... Bota orduan. Bai, ja. Ba, nahiko lotxaga behik usten zaitut, eman. Ja, jarri eta...
Lotxaga ditu nahu, en directo. Olaga deulen lotxi alde baten. Bosteun buruz buruko, zer izan dira? Bosteun kafe edo bosteun garagardo? Zurekin garagardo, gainerakoekin, keienetan kafea. Oh, Xangi. Mantendu da dia hori, meso ez. Ba, onaino? Bai ez, Sat David. Zehose gauzatu dezateko, momentua. Hori da, eskerrak ematea eta animatzea jendea hori etortzea, badaukagula gauza handiak egin ditugu hamarkada hauetan eta oraindik handiagoak egin nahi ditugu eta orduan hori. Hau da, lehen urrats hori egiteko hori, ez, aukera. Orduan animatu. Oso ongi da. Hori. Eskerrik asko zaindu. Eskerrik asko David. Zuei. Bueno, ja, saltzen sortu gara. Titular batzuk atea dixu, ez? Bai, asko bai, ez, bai, baina bueno. Bai. Hemen badator baten bagreixo ez da egin. Bueno... Mai hontan geruta jende geixo kabitzen da. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Arratxaldeon eta ongietorri friko bizmaira. Hone lotzeuta datuz gurekin. Normala, ja, eske... Auzto lotxea. Lotxatuta ez, beldurtuta. Bueno, Joseba Permatx eta Aiora Epelde... Agirre. Orduan nik ere esan beharko dut. Ah, bale, bai. Bota. Ama, nere amaren semea ere baina izela. Joseba Permatx, zegia gorduan. Martin. Martin. Vale. Permatx Martin, Epelde Agirre. Bueno, eta zuek zegai tratatzeko duzu hemen, arratsaldeko... No, gu berez, barkatu, baina gu berez ez genuen etorri behar, baina ikusi dugu izarok ez dituela gure taierra gaipatu, eta beraz erabaki dugu gureak bai kontatzera tortzea. Ah, zuek hemen bolondresa zarete, bai, kasik. Bai, eh? Kasik, bai. Bai. A vender produkto. Bai, bueno, komunikazioak mehatxetuta bai, baina hortik apa horrera bai. Jakingo bagendun eurei zarriko zixeuna aurkezle papela. Ja, que bolondrez bezala etorri dian, guri marroia sartu digute. Seria, bai. Bueno, bueno, segun zordutan. Gau ekordu txikitan, dena gara, serio. Bueno, eta zer kontatze digu, zera, erbikote? Arratxaldeko eta jarren inguruan, zer dago, zer ez dago, zintzu ditu zeburuan? Hasizu, zurearekin lotzen da nirea. Ah, bai, eh? Bueno, ba, gure kasuan antolatu dugu, ez? Ba, krisi klimatiko, zaintza krisia eta krisi ekonomikoaren inguruan, krisi eta arrakala guztioen inguruko, eta guzti horrek, ez? Ze ondorio ekonomiko eta soziala dituenaren inguruko tailer bat antolatu dugu, eta, bueno, hori bezala, ba, daude ere, tailer eta gai asko, leno izarok aipatu duen bezala, ez? Eta ni bintzat azpimarratu nahiko nukena da gure kasuan, eta uste dute ez dela bakarrik gure kasuan, baizik eta guztietan, ba, guk txapa sartu baino nahi dugula benetan ez jendearen iritzia jasotzea eta horretarako ere ba, prestatu ditugula ba, dinamika alik eta parte hartzaileenak eta alik eta bueno, ba, jendearen hitza eta ekarpena jasotzeko alik eta baliagarrenak izan daitezken prozedurak edo. Bai, bueno, eta nirea zaintza krisia arriskua ala aukera da. Bereiztu dugu pixka bat, krisien poltsa horretatik, ba uste dugulako eskatzen duela espezifikoki ere lantzea, egia da zaintza krisia gehiegitan lotzen dela feminismoarekin eta feminismoa emakumeekin haratago goaz sortuk eredu aldaketari nondik heldu beharko lioken edo zaintza krisiak eskatzen duen eredu aldaketa horri nondik heldu ze ekarpen egin hausnartu nahiko genuke Josebak aipatu duen bezala alik eta era partekatu denean eta zentzu horretan azpimarratu nahiko nuke tailer guztiak bezala gure ere mistoa dela, ez? Azpimarra garrantzitsua. Bai, ze kostatzen den zerbait da, ez? Horrelakoetan emakumeak bildu ohi gara, nik uste dut importantea dela zentzu horretan mistoa izatea, beraz gonbidatu nahiko nituzke eta animatu espreski gizonezkoak emakumeak ez dugulako jaten. Eta hori da, entzun duzu ondo. Importantia dela, kasu honetan espazioa partekatu mistoa izatea, ez? Beste batzuetan aldarrikatzen dugu baldin badugu ere emakumeok behar ditugula gure espazio propioak. Eta gainera espazio hitz egiten, zenbat espazio lortu duzun, oraingoan aiora? Pila bat. Zenbat? Joseba, ehun. Ehun leku bete behar ditugu. Ehun leku friko. Ehun
abuztuan, pasada bada, así que imaginatu zema garrantzen ematen ari garen. Aiora, krisi bat eta zitzen barduela, eta egun leku lortu ditu, eta nik iru krisi eta zitzeiteko bakarrik iru lorita, mabos leku lortu ditu dala. Gauza kaldizan, hori da. Maide garigea. Arigea. Poliki, baina arigea bai. Ezindestekoa garen feministok, ari gara. Ongi da, ari. Aizu, eta, kado, zuen tailerrak saldu dituzue, ongi saldua gainera, egun leku eta 75, baina badago beste tailerrik. Nik aldera bakarra dute, beste tailerrak ere parte hartzea izango da oinarri? Edo kristoneko txapa botako diogo jendari? Ez, parte hartzea da oinarri. Guztietan. Bai, denak, tailer parte hartzaile dinamikoak izango dira. Osea, que se os izateko baldin badakazua... Ez doaz hitz egitera, entzutera guaz. Hori da, eta dezago gau nahi badezu eta hierroneak dira aukera paregabea, esaten dan bezala. Osa, hongi, ba ez dakit, zehozer gehiago gehitu nahi diozue. Ez nik, azmin marratzea leheno izaloak aipatu dula, ez? Arratxaldero, bai, bi saio egongo direla, eta beraz, posible dela kasu honetan, gure, bai, gure eta, amen arkeztu dituguna zaparte ere, ba, bestetan apuntatu, eta beraz, ba, izena materakoan ere, bakoitzak bi tailera aukeratu aldi izango dituela. Osongi, aiora? Parte hartzera animatu. Osongi, ba, eskerrek asko. Eskerrek asko, Mikote. Bai, zuei. Aizu, orduan... Osea, tegeau nahi bezue, bai, ez da kegoi juteko, así que... Nazio topaketak orduan noiz izango dira, Maider? Bai, bueno, gogorera azteko, segero fetxa asko dukitzeu buruan eta astutzen zaku, esan bezala, bi plaza interesgarri dakau, uda hontan, Uztaiak 17an Durangon, Bizkaia eta abuztuak 28 Oiartzun. Gipuzkoa, iparraldiakin mugan, Nafarroakin mugan... Mendebaldeko Nafarroa biak. Dana interesgarri. Ba. Orduan akordatzeko, Uztaiak 17 eta abuztuak 28. Bixeta alziate jun, batea, baina bueno, behintzat batea, gonbidapena lusatzia gu horrengo geha bixetan, egoi? Bai, sin duda. Izena emango dugu, ez? Bai. Partehartu.eusen, izena emateko epea irekita baitago. Olida. Eta, ba bueno, podcast edo porrotzkast honi igual amaiera emateko berri ere, esatea, ez? Froga bat izan dela, oso ongi pasatu dugu, ezta? Bai, bigarrenian igual hobeto. Bai. Gehiago izer ditugu gara ere, ez da gizitzen. Hori, bai. Ez da gino lagin dugu, baina. Urazko erandun seinale. Ura izango zen. Eskerrik asko entzun gaitu zuen guztioi, mesedez, esan bezala, ba, froga da, aseki erruki gutaz. Eta eskertuko genizueke zuen iritzia ere helaraztea, oso gaizki joan da, porrotxkast ez dugu maite, eta holako gauzak, burukitxoa, lehen ikerria podcasta erabilita, traola hori erabilita, edodota abildua sortu EH erabilita. Ez da, sare sozial ezberdinetan. Hori da. Oraindik ez dugu TikTok eta Twitch, baina itxoin. Laste. Informazio goiago, laizter. Ba, eskerrik asko, peña, zaindu eta beste bat arte. Eskerrik asko, Maider. Gero arte, aio. Lazer bat.